Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Ondo etorri dan hori, ondo etorri zeuetariko bakoitzari. Badakizue hilabetea hasi eta amaitu era berean egiten dugula. Eusko ikaskuntzak bideratutako saioa da berau eta gaien artean gaurko honetan immigrazioa hartuko dugu ardatz. Baina horreri lotutako makina bat txatal bere ekarreko dugu alkarregaz lotzeko. Gonbidatu eta guzti gagozen entxe, Bizkaia Irratiaren estudioetan, eta geure gaurko gonbidatua besteak beste soziologoa da, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, besteak beste dino, ze hori berak argitu beharko deuzku. Xavier Ayerdi Urrazala bera, ondo etorri Xavier. Begarrin. Bueno, beharrak alak daukazuz. Bai, sartu egiten gara guz askotan, gero urtetan kosteekin jako, eta hortxe gauz, eta guzture. Irakaskuntzan zabiltz, esan dugun moduan soziologoa zara, ezta? Bai, 26 urte unibertsitatean. Bai, badara urte batzuk, eta bai, soziologoa eta kazetari biak ditut eginak. Kasu honetan, immigrazioaren euskal behatokia ezagutuko dugu, zeuk ondo ezagutzen duzulako. Bai, izan zen orain dela 3 urte izango dirintxe. Etorri jakuzela, esanez, unibertsitateak hartu beharko leukela hor arduraren bat. Eta gobernutik etorri ziren, eta orduan guazi ginen, montatzen zer izan zitekeen, behatoki bat. Itxe gora bera, zelan antolatu behar zan, zer ikertu behar zan, eta hor bi irakaslea ziginen, Cristina Blanco eta biok, eta, ziginen, eta martxoaren, orain dela 2004ko martian hasi gendun observatorio hau, ikuspegi deitzen da, eta batez be gure lana da, orokorrean, immigrazioaren datuak batu, immigrazioa dagozen aldan eta datu zehatzenak batu lortu eta ostatzuk sortu. Eta batez be ikerketa egin. Guri eta okigu, neurri batean esatea, zer egin behar duten erakundeek, zer egin behar duten gizarte erakundeek, zer egin behar duten erakunde publikoek, zer egin behar duen gobernuak, guri eskatzen jakuna da lan akademiko bat, neurri batean, ezta? Lan prepolitikoa edo lan presoziala, ezta? Ero badago hainbat jente, zaskotan gertatu izan jaku, ezta? Immigrazioaren behatokia dago hemen, eta horren jente atortzen jatzu bazu, eta baimen kontuak eta honek, eta horren zuk esaten zuen, baina hori ez dagokigu guri. Zuek batu egiten duzu, ez? Gu batez be batu egiten dugu, eta batu, eta gero hori jakitera eman, hori da gure lana. Batu zabaldua. Bai, hori zera, holan da. Bai, immigrazioa gizarteko errealidade dela, gehintzuenok esaten dugu egunerokoan, Xavier, baina uste duzu benetan bere gizartean hori barruan daukagula, eguneroko errealidade moduan ulertzen dugula uste duzu datuak batzerakoan, eta lan horretan ibilterakoan? Bastan dela da, guk horrela ikusten dugu, eguneroko errealidade modura. Eta norri batean danok gara immigrariak, edo danok izan gara immigrariak noizbait, ezta, herritik badabe, irira torri zara, edo baserritik kalera, edo, eta danok edo zonalde batetik edo eskontu egin zara, eta aldatu egin zara, orduan migrariak danok gara, ezta. Baina nik uste dut, zoritzarrez, askotan bakarik ikusten dela alde problematikoa. Eta gu dedikatzen gara, batez beratuak batzera, datu horiek daukien neurrie ezagutzen emotera, neurri batean erakusten datu horiek hor dago zela, datu horiek benetakotasuna noraino heltzen dan, ez dala askotan errealidadean, sozialean edo jentea dinoena ez dala betetzen, realidade soziala beste batala, eta guri hori dagokigu, eta ni badakit askotan guk aukiten dugun problema handi bat, izaten da, zugu saiatzen gara dagoena erakusten. Baina jenteak askotan bardin dotzo dagoena. Zeberaren txat askoz importanteagoa da berakuste dagoena. Eta, klaro, guk dagoena erakusten dautzagunean bere ustearen aurrean,
jenteak askotan ez dugu baliorik ematen guk esaten dugunari, batez gauza bategetik, ez da? Ze esaten dugu jenteak, claro, honeko lan hitz egiten badira imigraien alde dago zelako, ez da? Eta nik uste dut beste neurri bat hartu da kontu honi, ez da? Ze azken finean, arazoak etorriko dira, zergetik ez dira etorriko, arazoak edo zein herritan dagoz, zato baterako, ez dakit oraintxe bakion arazoa dago zen moduan, ez da, etxe bezitzak egingura direla, eta ez dut dutelako, holangoak agertuko dira, etorriko dira, eta arazoak egongo dira, auzoetan, eskoletan, azken finean, arazoak beti dagoz. Baina ezin duguna pentsatu da, immigrazioan bakarrik arazo modura. Behar izanak agertzen dira horrezta, arazoak bai, baina behar izan diferenteak, horrek garapen bat dauka. Bai, pentsatu behar duguna da, gurea be, zatarako Ameriketaren zirenean, Ameriketara, lego unean honintzen datu batzu batzean. Iparraldetik esatu baterako, 19. mendean, holan, suponi egiten da, laurden bat edo gehiago joan zala. Batez behorrik joan ziren Ipar Ameriketara. Eta hegoaldekoak gehiago joan ziren Argentina eta Venezuela, eta batez behar Argentina da, Txilera eta hortik. Eta, klaro, orain dela 50 urte, hemen di jente edan egiten zan. Eta era berean Espainiatiko na jente etorten zan. Pentsu behar dugune da, gauza kurioso bat da, baina bat ematek itziten dauen utxunea, beste batek betetzen dago. Eta oraintxe bertan gertatzen adira gauza kuriosoak esaterako. Ekuador utzitu egin da. Ekuadorera jaten dira boliviarrak. Eta boliviarrak ere utzitu egiten dira. Eta berra da, ara jaten dira kolombiarrak. Oda, etengabe dauz. Zuloak betetzen eta zuloak utzituten. Eta kuriosoa da, ze hor dago. Eta inorretan mugitzen behar izan bat espaduko. Eta prozesuak hasten dire moduen, egun baten amaitu egiten dire. Seguruenik, hau danori eta danok entzune daukago eta ikusi ere igual, geure usuan dagozela Extremadurako ezak izein herritakoak. Eta hor zer gertatu da. Behin etorri zala bat horrek deitu egin deutzan, ze behar bada igual, obrako jetak izan zen, hilako behargin finiopa jauke iderrin ekarrik, holantxe izango zan. Eta ak deituko behan da, zu etorri zaitez, ze zuretzat bebadu, esan dozte hemen usabak edo obrakoak, esan dozte palana dauela. Eta ak deituko zen beste bateri, eta gero lehen guzari, eta gero usokoari, eta gero alboko, klaro. Baina egun baten etena dauko. Egun baten, hango batek deituko dau eta zango da, zu joango nokala, ez etorri ze gauza txartu jauzak. Eta egun horrezetan, azten daia, astiro gelditzen. Eta egun ematen aldatu egiten da logika, eta da hemendik aruntz joatea. Hori gertatu jakun, 80 hamarkadan, krisialde ekonomikoa eguala, eta horrean, pentsa behar duguna da, mugimendu hau etengabea dela, eta beti, mugimendu enatzen beharrezen atago zela. Eurenak eta gureak. Ze, eurena berbada da miseriatik urtetea. Eta pentsatu behar duguna da, gaur, eta nik badakit datu hau, askotan jeneak exagerazio modurat ikusten duzela, baina gaur egun 2008 milioi pertsona dagoz munduan, eta joan den azteko datua da, eta ez da, $2 baino gutxiago bizirenak egunero. Hau da, 250 peseta daukizenak egunero urte guztian bizitzeko. Eta egunero horregaz bizidire, eta 1200 bizidira $1 bategaz baino gitxiago egunero. Eta hori da, guretzat, kantia eskasa. Zer gertatzen da? Jenteak behar izena daukura urtako. Jenteak behar izena daukura urtako, bizi egin bada, azken finean, jenteak behar da bere semea danantzat bizitza hobetzea. Hori da urrezko lege bat. Oinarria ez da. Oinarria, eta beste, eta hori da oinarria. Eta guk gero eta premia gehiago daukauz, gero eta behar izan gehiago ditugu. Zer gu pentsau behar duguna da, nork, zertatrako horrein ingurun ikusten ari garen, ez da? No zein duko leukez, gure agure atzoak, gure ama, aita, ama, edo, aititen, nork zein duko leuke, bastetzen da zenak, zelen familietan egoten ziren, baina gaur egun gero eta gitxiago. Eta jente guzti hori beste realidad bat, hori beste aldea, nok zein duko leukez, nok egingo da betxeko lana.
Horrek dira geure beharrizan. Askotan ez dut inako, baina nik askotan esaten dut. Nik hainbeste immigrazio kontutan eta dabien lehen jentea nik askotan ez dut ulertzen, zepentsetan dut lehenengoz gertatu direla gauzatzu. Nik beti esaten dut, ni Zebedioko eskolan inbilenean, orain dela 40 urte, nik ez, edo alboko eskolan, alboko gelan, egozan nesketatik gehienak, etorri ziren kriada Bilbora. Bai. Orain dela 40 urteko kontua da. Eta seguruenik, jente horrengan 40 urte. Eta ganera, etortzen ziren, Bilbon, hainbat famili, bat abokatua zala, bestea ingenieria zala. Egia esan, baserrian ez ego andanentzako leku. Horregaitik, baina orain dela 40 urteko kontua da. Edo orain dela mente terdikoa. Eta asko etortzen zen. Eta zenbat jente horrelakoa zen, jente oso ona, prestatua, kapazitate ukona, estatuaterako, karrera bat egiteko. Baina, esan sartzen buruan. Orduan, gaur egun, horiek itxiko gero lekuak, orain betetzen ari dira, kanpo immigrazioak, latinoamerikarak eta beste bat jente. Orduan, claro, badago behar izan bat, eta badago, berean, esan da, euren behar izan bat ere irtetzekoa. Eta gu behar du jente hori. Eta momentu honetan olantxe da. Datuak aitatu duzu, Xavier, horre egin deutzazu referentzia, zeuek datu horrek argitaratu egiten duzu, ez? Bai, guk 2 hilabete ateratzen dugu boletin bat oso simplea, baina batez be, jentea jakin deien, existitzen dara, ditzen dugu immigrazioaren begiradak, eta daukon helburua da, batez be, holan, 4 kuadrorekin, grafikarekin, eta horiekin, azken finean, jenteak jakin dezala, omen dauela, immigrazioaren fenomenu bat, eta hori izaten dira oso simpleak. Gero ateratzen ditugu baita beste txosten batzu, baina hori izaten dira txosten akademikoagoak, eta txosten akademiko horietan, batez be azken finean egiten duguna, izaten da, egin ditugun ikerketak esplotatu. Eta, dagoeneko oraintxe bertan egiten ari gara, ikerketa handi bat, 3.200 pertsonari zuzendua, etorkinena, orain dela biote egin genuen Euskaldunez zer uste zuten imigrariez, buruz, eta orain egiten ari gara 14 herrialdetako imigrarien ikerketa bat. Eta, izan dira, ikeragarria ze asko kostatzen ari zaigu batez be, hiltzea muestrak amaitzea. Ze oso zaila da zatoaterako bilatzea marrokoar emakumeak. Zeitzean dago sartuta zatoaterako. Oso zaila da pakistandar andrak. Segun badagoz, baina non dagoz zatoaterako. Ura gura bai, baina iturria topa ura. Bai, tagatz, eta askotan zaila. Da, zaten duzu, eta non dago jente hau. Eta, klaro, lehenengoak erreza da. Baina, klaro, esaten duzunean, ezkoren bilatu behar dut, emakumea 45 urtetik gorakoa, ez dakit nongoa. Eta gaina bilatu behar dut Bilbon, eta bilatu behar dut, badakin, iratuen arabera, badakit badagoela, padroiaren arabera, baina bilatu behar dut Durangon. Zelan topetan dut ni pertsona hori. Benetan gatza. Eta gero, topaute, ia erantzun gure badau. Eta erantzun gure badau, ia ulertzen duzun. Orduan, eta klaro, ikerketa momentu honetan, gure ikertatzen jakuna da, momentu honetan oraindik ez dagoela datu ateraturik. Hainbat gauzaren daturik ez dago. Eta orduan guk sortu behar ditugu datu horiek. Askotan, gutariko bertakoen datuak, zenbat gure dauz. Eustatera jutzen duzu, atzo bertan egin zituen, 20 urte, eta, basoaz, eta dituzun, edo nahi dituzun datu gehienatagoz. Baina ez dagoz datu normalenak, imigrari buruzkoak. Eta horren oso zaila da, askotan datu hori lortzea. Eta horrein egiten ari garen ikerketan, nik uste dut lortuko ditugula datu horiek. Zer, 14 herrialde suponitan da horiek, 80% imigrazioan, eta dira importantenak. Baina esaterako, ezin ditugu frantzesa pilatu. Segu badazpada bilatzen ari gara era guztietako imigrariak. Hau da, aspaldin etorri zirenak, baina nazionalitate frantzesa dutenak, baita portugaldarrak, hori komunitarioak, gero komunitateik kanpo rumanoak, zoraterako, eta
gero Poloniarrak ere, gero Afrikako boste herrialdeetakoak eta Txinarrak eta baita zer da Latinoamerikakoak. Banan galdeketea egiteko. Bai, banan. Eta gainera da, lagina da, errepresentatiboa herrialde bakoitzeko, errepresentatiboa immigrazio guztiarena, eta herrialde bakoitzean sexuaren arabera. Orduan, klaro, hori egiteko da lanik eragarria, 6 hilabete doro guz inkestak egiten, eta azkenengo 600 ezin ditugu bukatu. Ezin amaitu. Eta hor gabiz, banan ia jentea bilatzen. Horregitik, eta, horrek suponitan dugu, askotan lanik eragarria eta jentea esaten dut, eta zertaz abizu, askotan eta kostatuko jakuna. Baina gero datu horrek erabilgarria dire zarean. Oso. Bai, segure ikerketa, Euskaldunen egin genuen ikerketan. Zer uste dugu Euskaldunok farkatu? Emigrazioaren inguruan. Momentuz ikuspegi hona dago. Ikuspegi hona dago momentuz. Nuke esango nik olan erreazio txarri dagoenik. Badago horrelako 10 bat, euneko populazioan 10 bat edo, imigrariekin errezelo handia daukanak. Eta pendeko usua pentsatu, euneko 10 esaten duanean, hemen importantea dana gauza bat da. Eta da, azkenengo datuetan iztizek atera dituenak, zorein beste ziko dugun beste kontu bat da, barometro bat egingo gara, edo hasiko gara egiten, urtarrilatik aurrera 4 hilabetero Euskal Herrian. Barometro bat. 4 hilabetero, bai. Ez lana saltzen ari gara astiro eta ikeragarri izango da. Baina iztizek atera bazan datuetan, ikusten zantzatarako euneko 60 entzat Espainian, immigrazioa problema bat ala. Edo problemarik importantena da, Espainiaren problema importantena, bai. Pentsatu behar dugu, eragin handia dutela edabideek eta kaiukoen irudiak ditugu buruan. Egunero. Horregaitik. Orduan, pentsatu behar dugu hori, baina gero jenteari galdetzen jakonean. Eta zuretzat personalki zeintzu dira, baina zuretzat, ez Espainiaren zut. Zuretzat zeintzu dira hiru problema importantenak. Immigrazioa bajatu egiten da euneko 15. Honestera esango dago. Jentea problema les planteatzen dauela, bere ustez, momentu horretan problema izan aldana, edo jentea dinuela problema gala. Orduan, biderkatu egiten da problema baten importantzia hainbat aldiz. Bai. Biderkatu egiten da problemaren problema egiten da. Orduan, jenteak esaten badu hori da la problema hori izango da. Baina zuretzat ez niretzat ez da problema. Horren, pentsatu behar duguna da, euneko 15 bat, egon daitekela gizartean, gure gizartean, baztertzenko prozesuan, hau da, esklusio prozesuetan da, neurri batean, gero eta egoera txarragoan. Gente honentzat immigrazioa, azken finean, bada kompetentzia bat. Pentsatu behar duguna da, azken finean, immigrazioak X genteri, ez dugu ezelango arazori suposatzen. Azken finean problema konpondu egiten dizkigu. Hau da, ni badaukat amagaixorik eta badaukat bertako bat ezin bat kontratatu, baina igual kanpoko bat bai. Hori gertatu daiteke. Hori, zarri. Gertatzen da, baina gero eta gehiago. Ikusi egiten da ganera. Gainera, kalean, eta esatetarako pasioan, eta ia nok dituen, bat ez be, izaten dira Latinoamerikarrak edo kanpotarrak orokorrean. Hor zer gertatzen da, gertatzen da, horiek, jente gehienari mesede bat egiten dutzi. Baina gure gizartean txartuen dago zenei, neurri batean lehia bat suposatzen dutzi. Eta pentsatu behar duguna da, askotan, geukere eukin beharreko horrelako ikuspegi, nola zango nuke nik, superiorea etikoki eta pentsatzea guk oso virtuosoak garela, nik uste dut arrazoak denetan direnean aztertu egin behar dira eta ez direla ukatu behar. Zema bider esaten dan, horrek lanak enduko dut. Claro, baina horrek lanak enduko dut zergaitik, zen ni nago egoera baten oso labankorrean neukede ez daukadalako rekurso propiorik, eta azken finean horre konpetitzen duelako nik nahi ez lan egin behar duan ere muan. Hori da kontua. Konpondu behar da kanpoa. Claro, kontu hori zaten da, nori kenduko dio lana, behar bada, hemen lana ere oso egoera labankorrean daukanari, horredi bai, horredi afeitatzen di orduan, nik uste hori ez dugula baztertu behar, egoten badago horre nire asko gustatzen jatan eskema bat, eta batek esaten du, badagoela horrelako
ikuspegi impecable bat immigrazioari buruz. Eta orduan batzuk esaten dut, immigrazioa fantastikoa da, immigrazioa zoragarria da, kultura anistasunak bakarrik ditu mesedeak, eta orduan da horrelako diskurso loratu bat immigrazioari buruzkoa. Baina, horren parean badago beste ikuspegi bat, behar bada, gehiago zabaltzen dena eta Davidek horretan responsabilia handia daukietan ikuste dut hobeto jokatu beharko luketela, ezta? Eta bigarren hau da ikuspegi implakablea. Hau da, impekablea eta implakablea, ezta? Eta, klaro, implakablearen usterako immigrazioa da, danak delinkuenteak, danak ez dakitzer, danak problema baino, ezta? Eta orduan ikuste dut, batean ez bestean ez erortzeko zebatak ez besteak ez dute balio, nik uste dut oso importantea dela problemak bere neurrian aztertzea, bere neurrian neurtzea eta tajutzea eta horredi egite aurre. Eta ez baterako saber hori zelan kudeatu? Euskal Herri mailan zelan kudeatu hori? Euskal Herri mailan problema larri bat dago. Problema larri bat dago eta da Euskal Gobernuak esaterako, ja, bakarrik erkidegora zuzenduta. Gero itxengo Nafarroko kasuaz, baina erkidegora zuzenduta, zer dauka? Ez dauka kompetentziarik immigrazioan. Immigrazioa beti dago lotuta nazionalitateagaz da eritartasunarekin. Eta nazionalitate eta eritartasuna estatuek eurentzako gordetzen dute. Eurek esaten dute zu bai zu ez. Eta orduan hori da estatuen kompetentzia bat gehienetan eta ez dute hor sekulatzera egiten. Orduan beharko genuke kompetentzia hori eukin. Eta beharko genuke geu politika propio bat egin ahal izan. Claro, gure kasua zein da, gure kasua gaina oso komplejua da. Gure kasua da, nazio bat izatea, estatu baten baitan, estatu horrek, zure naziotasuna neurri batean errekonozitzen du, baina ez dizu ematen eskuduntzarik hori gestionatzeko. Bertoko kasua. Eta, claro, behar bada, demagun, ez bat, nik kezkau ikusten dut, nik kezkatu denean, nik uste dut, kezak maigainan ipini bat dira, ze bakarrik errekonozituz, konpondu daitezke, errekonozitzen ez badira ez. Nik ero eta zarreago ikusten dut, kezatarako jente asko kezatzen dut, ez que, claro, nik euskeran eta eragin aukingo dau. Ze, claro, igual estatuarentzako oso egokia den immigrazioa Latinoamerikara, ze eurentzat ez da problema, claro, eurentzat problema bat kentzea da, hizkuntza gaztelera da, asko zerrezago inkorporatuko dira, integrazioaren zati handi bat hizkuntzaren bidez bideratzen den horrean horrek errestu egingo ditu gauzak, jente askokori Euskal Herrian ikur lezake, arazo handiagotzat. Zezataterako urrengo datuetan agertuko da, bakarrik gauza simple bat, zume bat, baina kuriosa dana, ez da? Eta da, euskaldunen portentea txikiagoa izango da, empadronatuekiko, azken zinean, erdakiten gehienak gehiago dira. Orduan, horrelako datuek, orduan hor dagoz, gestionatu egin behar dira, eta importantea da lehenengo eta behin jakitea. Gu zer gertatzen zegu, ez daukagula eskuduntzarik, eta horretan beharko genuke eukin. Beharko genuke eukin, itxendik, hemen dago zen, hainbat berezitasun kultural propio, kontan hartzeko eta hortik gestionatzeko. Eta, pentsade ezagun esaterako Nafarroan, immigrazioaren pisua populazioan euneko 10 dagoeneko. 10 dagoeneko. Eta zatraterako, zenbait zonaldetan, herriberan zatraterako, 13-14 inguruti dagoz. Horrek esan gula du, fenomeno guztiz berri baten aurrean gauzela, gizarte guztiz aldatuko dela, eta, erabat behar duela berpentsatua izan, eta hemen beharko genukela eskuduntza propio bat horredi aurre egiteko. Beraz, utzune hori behin eta garriro azpimarratzen duzu, Xabier. Utsun hori azpimarratu egin behar da, ze askotan, hemen ematen dira gauzak kuriosoak, ez da, baina zaten dizute, ezkezuek, ez dakit, euskal nazionalismoa eta abar eta oso, etnikoa eta oso, xenofoba da. Hombre, nire eta xenofoberik ondiena beti dira inmigrazio legeak. Behar bada guk, bagi neuka, eskuduntza geukede, berdin jokatuko genuke eta txarto jokatuko genuke, ez ginak igual hobeak izango. Gauza guztia dauki, baina. Baina ez da, baina logikoa da, eraberean ere, zuk politika hori gestionatzeko posibilitate eukitzea. Eta eukin behar da. Hora, azken finean, afeitatu egiten dizu, neurri batean, hainbat zeure arrazgutan, zeu behar bada, zer ikustu dut, orokorrean, egon beharko lukela, Europa mailan immigrazioaren politika komunitario bat, baina gero integrazio
programak, integrazio prozesuak egon beharko luke, izan beharko luke tokikoak. Hori da, lekuan lekukoa behar da, nik uste ezin izan daiteke leku guztietan. Ezin daiteke izan, behar da politika orokor bat regularizazioaena, legalizazioaena, hori eta behar bada, beharko litzateke ere, hiritartasun bat, eta behar da, ni gozo gero targia bat daukat, behar dela hiritartasun bat erresidentzian oinarritua. Hau da, hemen azken finean badago etorkin bat, ni bezala lan egiten, ni bezala segurtasun sozialari ematen badio, tokatzen zaiona, hemen bizi bada, hemen ordaintzen badu, ura kostatzen jakona, zaborra botatzea kostatzen zaiona, seme alabak eskolara bialtzen baditu, ez dakiz zergaitik ezin duen botatu esatu baterako. Esatu baterako. Eta horren, hiritartasunak eta hiritartasunarekin batera, eskubide politikoak eta zibilak, hori gehienak badagoz bermatuak, ez da tasasunaena eta hezkuntzaren hori badagoz, baina eskubide politikoak egon beharko luketen lotuta erresidentziara. Eta nik uste dut hortik joan beharko genukela. Orduan, Europak eukin beharko luke politika aman komun bat. Zerotzagarria da estatuak ikustea, elkarri, trapuak botatzen, elkarri trapuak ateratzen esan, zuk erregularizazio bat egin zen duen bidezkoa esena. Eta ez da bai da, estatuen artean ikusten. Baita gane, ez da bai da miserableak. Eta estatuen baitan ere, partiduen arabera, ez da bai da oso miserableak. Azken baten interesa da, hemen agertzen da. Eta interes politikoak, eta gainera, baina kontu hauekin gainera, erabiltzen dira pasignorik nolabait gordinenak, bajuenak, eta nire ustez politikoki erabili beharko ez liratekenak. Azken finean, pertsonez hitz egiten ari gara, eta pertsona ilegalik ez da existitzen. Pertsona erabiltzen den momentutik ez da legala, pertsona da. Eta pertsona guztiok, nitak idalarik, sentitu eta maitatu bardin egiten dugu. Bardin. Edo non. Hori da, hemen egon, zeinan egon. Bai. Han egon, zein hemen egon. Bai, pentsatu izatea bere momentuan hemendik ezakitu da, kostaldetik edo gure herrietatik, ez dakit Ameriketara joan zirenak hartzai. Hanbe jaure bakarrik gote zirenan ardiekin, garba da pentsatzen egongo ziren, nora etorri nou, zeiten joaten men, horregaitik, nik uste dut azken finean gauza guzti horiek gizatasuna oinarritzen diren neurrean gizatasunetik aztertu behar dira. Gizatasuna. Hemen ezin egin genke aurrera, Xabier, gai hori, nik ez dakit, hasiko donke, baina amaitu akaso sekula bez. Hori hortxe dagoan kontua dalako, badakizu hemen irratian erlojuak agintzen dagoela, azken baten geure gizartenetan bizitzan agintzen dago erlojuak, ez da? Baina, eskerrik asko, Bizkaia irratiaren sintonian egotea gaitik. Bai, seguro hori eta horrengo batera arte. Badakizu, gonbidatuta egon bazagoz, eta, kasu honetan eusko ikaskuntzaren bidez datuak eta bere ekarri deuskusuz, hementxe daukaguz, inmigrazioari begira da, ikustegik jorratutakoak danak bere. Zeuen ikerketak bidean dagoz, horren barri izango dago, ez da? Eta nahi duena salto daiteke ikuspegi.org eta aurkitu datu guztiak. Ikustegi.org. Hori da. Xabier Ayerdi, eskerrik asko. Bale, beste arte. Datorren umekan, abenduak 3, Euskararen nazioarteko eguna izango da. Eusko ikaskuntzak enezaria sortu dau, eta urtero emongo deutzu euskararen laguntza nabarmendu dan Euskal Herritik kanpoko erakunde bateri. Era berean Benito Lertxundik badakizue kantua sortu dau, ospakizun honetxetarako. Kanta honen bidez, mundu guztiko euskaldun eta euskaltzaleak euskereagaz bat egitera gonbidatu gura bira. Jose Mari Belez de Mendizabal. Berak, melodia sortu du, berak idatzi du letra, eta atzodanik, jadanik zerien, ez da, interneten dago, edo zeinek entzun dezake eta edo zeinek eskura dezake edo jetxi dezake bere ordenadorean. Esate baterako Nestor Basterretxea. Nestor Basterretxeak 1959an bizi izan zuen zuzenean egun hau Buenos Airesen, erbesterean zegoen, exiliatu bezala, zegoen bertan, eta horregaitik jo genuen beraren gana, ikur horren bila. Hasieratik mundu guztian ospatu ziren olako ekitaldiak.
Datorren domekana benduak 3 Euskararen nazioarteko eguna. Eusko ikaskuntzaren webgunean informazioa. Gero arte eta ondo bizi entzuleok.